Gaur, haurdunaldia, emakumen osasun intimoa eta automobilismoa izango dira protagonistak. Hori da hori nasketa bitxia, ez da? Ea, zer ekartzen digun gaurko gonbidatuak. Adi lagunak. Alasne, ongi etorri, eta ze garrantzitsua da emakumeen osasun intimoa ondo zaintzia, ez da? Dudei gabe. Dudei gabe. Bueno, eta zu, emekin zentrutik etorri zea, eta hortan ibiltze zate bertan, ez da? Bai. Zer da gehien bihar izaten du, no? Zerren bila juten da jendia gehien? Bueno, emekin gehien bat emakumean zaintza integral batez arduratzen gea. Egi da bereziki haurdunaldi bueltako kontukin iristeiala emakumeak, baina divulgatzian da gauza hau eta zitzeitian da, neska gaztek iristeia, emakume heldugok iristeia, gure zaintza horien bila. Gauza bete buru belarri, edo zer gauzetan, laguntzeko, ez da? Saiatzen, bai. Eta entzuten nahi zen auto hau, zer da? Kotxekarretetan ibiltzea altzea. Bai, saltxera naiz. Bai? Bai, lanian, eta lanetik kanpo, eta bai, kontauko izut. Ai, ama, guantxe kontatuko jatu. Eta zukalden zemuz moldatzen zea, ibiltzaltzea zukaldian bai. Azten bada lan gehiago egin zukaldian gutxigo, baina jatun hona naiz. Jatun hona zea, bost ondo ere mango behar dut. Ikusiko zuen lagunak ingo deu, hau dena prestatuko deu geho txingarretan erretzeko, tximitxurri bat dana laguntzeko, eta aldi berian, alasne kontatuko dugu, zertan ibiltzen dian, emekin zentruan. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Alasne, garatuko izut pausuz nondik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dazkau brotxetatxo batzuk, eta hemen, edakau aragila xeetuta, txekorra kasu hontan, bertara botako dio gatza pixkat, piperra hautza, baratzuri hautza, bolatxo batzuk ingoitugu, irugiriarrakin bilduko ditugu, eta brotxetetan sartuko ditugu. Vale? Eta hau geho txingarretan erreko ditugu. Lagungarri bezala, baitare, barazki hau edanak, ingoitugu txukun moztu, pusketa ez oso finak, ez oso lodilak, baita ere txingarretan ingoitugu, eta ingoitugu prestatu, gero zutan jartzeko. Vale. Eta gero, lagungarri bezala, bakizue txingarretan ze ospetsua dian argentinar aragilak eta barazkiak, eta hori dana tximitxurri batik inazten dute, eta orduan tximitxurri bat ingo deu, bai baratzurila, espeletako piperra, limoia, hemen dakau ospina, botako dio martorrila, piperberdia, tipulina, piperberdia eta tomatia. Hoi bai, ingo deuna da, udana asalak endu, txukun pepita kendu, eta dana garbi, txiki ingo deu, eta hoi izango da, gero, txingarretan erretzen deuna, bertatik pasa, eta jateko. Ados? Bueno, ingo izutena da, ni bolatxo hau prestatzen jungo naiz, eta brotxetak iten jungo naiz. Eta zu tximitxurriakin hasiko zea, bale? Txirek itxarraka, aurren hasi baratzuriakin, geotik piperrakin, eta emango izut boltxo bat, eta jungo zea berta botatzen dena txiki da, bale? Venga, hau zure kontu, eta nire kontu esan deuna aragilana. Hartuko beste boltxo bat, nasketa egiteko bertan, eta aldi berien inberdeu lana, eta mingainai eman. Ados? Ondo. Bueno, Alasne, konta iguzu, Tolosan dakazu zentrua, ez da? Bai, Tolosa. Noiztikan zaude bertan? Fisikoki 4 urte eta terdi inguru ditu. Vale. Baina zentroa beha iriki aurretik ja hasi ginen proiektu beha mamitzen, eta lankide baten azan beste zentro baten hasi gen. Bale, orduan ez da azire izan, baizik eta zeo zerren jarraipena esate bateko, ez da? Bai, berez 9 urte inguru da mazkit emakumei eta umei laguntzen saiatzen, eta fisikoki espazio bezala emeki 4 urte terdi inguru. 4 urte terdi, Tolosako zentruan ja, ez da? Bai, aldezarren. Emeki. Eta zehazki, emakumei laguntzen diozue, esan dezun bezala bai haurdunaldian, hainbat gauzetan, zehazki, zerta juten da jendia area? Esan daiteke gure zaintzan, ez dakit produktu esan edo, baina zerbitzu nagusi dela haurdunaldiko
zainketa. Vale. Kontua da, ordunaldin iristeiala emakume batzuk, pixkat gehiago hitz egiten dalako zoru pelbikoaz, eta horren garrantziz. Zer da zoru pelbikoa gu, Zoru menteatzekotan pelbikoa, eta zer da zoru pelbikoa. Bai. Zoru pelbikoa gure pelbisan, gure gorputz, esango dugu, estrukturan bekaldean daukagun eremu bat da, gizonezko badezuena, eta muskulatura, eta ligamentu, eta fastia multzo bada, bereziki garrantzitsugo emakumeon kasun, erditzeko gaitasuna eta hoi daukagunez, anatomikoki espazio huts bat daukagulak, orduan haurdunaldin eta beste faktore batzun eraginez, kaltetuak izateko arrisku gehiago daukagu. Eta zoru pelbikoa ez badeu zaitzen, zer gertatzen da? Bueno, ni pixkat, batzutan... Hemen behitu, lau jarriko ditu, bost hauek jarriko dituzu, bale? Bilakendo. Hau lagundu diazu, ja hurrengoako, hemen dazkat prest. Oiek zuritu eta txikitu ingoitugu, bale? Bale. Kontatu, zer da gertatzen da ez badeu zaitzen zoru pelbikoa? Ni igual komertzial txarra naiz, baina sinistez berez gorputza aldaketa hauetako prestatuta dola, salbuespen, orduan berez, beti esatetez, gure amonek zainketa berez ikiten zuten, batzuk ondo egongo zian, eta beste arazoak izango zituen, seguraski. Egia da, gaur egun dazkagun bizitzeko moduetarako igual gorputza etzeola prest, ez? Emakumeek erdiaroan korrika zuten 1 kilometroko lasterketatan, ez da? Igual, nire gorputza ez dago prestortako, baina zurea bai, orduan, egia da, deigarrina edo gehien hitz egiten dana gernu inkontinentzia, txixa inkontinentzia dela. Nola esan dezu, gernu hori, nola zela hori? Gernu edo txixa inkontinentzia, eskapeak izatea, baina berdin gertatzen da, igual liseriketako arazoak ditugu, opixu sentsazioa, askotan da, oaindik tabugo dan gaia harreman sexualetan arazuak, orduan, gure osasun integral hortan, implikazio esente ditun egitura multzo bat da. Eta emakume gehiena ze arazokin juten dira, zer eskatzea zehazki, zertan behar duten laguntza, o area jutezea ia eser jakin gabe eta gauzak argitzen juten dira? Asko ez dakite zerta datozen. Zegia da hauzaokoa dela, eta batian lagun batek beste bati kontatzeio, eta bazpare horrean, eta asko etortzeia, baukat kausu bat lagun baten laguna, pixka moztuta gelditu zelak, arropa erazteko eskatu nionian ez, eta nire laguna izan ziola, ostra, ez diaza bixatu kuleroak erantzi behar nitula. Eta bestek esan zutaztu, nola begiratu hartzizula uste zenun ba ez? Pentsa batzu datoz, pixkat derrebote. Beste batzuk ja, eta hor, sare sozialak eta internetan onurak, baina bilaketa lan bat inda datoz, behaien arazoiek baitz klabetan jarri, eta batzutan Googleek ekartzetu gana, ez? Bai, denetik pixkat. Bale, eta nola zaitzen da zoru pelbikoa? Zertan iten da gaizki, o zer ez da iten ondo, o zer rinbiarko zan gehiago, edo... Bueno, principala ezagutzea da. Espaldi madakitez, ez dakit, futbolari batek landuko du gehien bat bekaldeko giharrak bere potentzia bat aukitzeko, segun ze postutan jokatzen duen pelotari bate goikoak. Zaintza integral hortan edo emakumeak ezautu inberdu ere moi, zugaldetu jazuna, zer da hoi? Horren egin berda ezagutu, baloratu ze akats edo ze arazo onde daitezken, eta askotan prebentzio lan bat da gerora arazo gutxigo izateko. Egia da, askotan, emate dugu ez duela existitzen ataloiek gure gorputzuan, lepua fuerteakat, besua fuerteakat, gerrilare baina azkenian barruko iarragoek eta gauzak ere indartxuen berdu eta nahi aurre egiteko, ez da? Eta ariketa batzu badaude, edo zein behar da hori hobetzeko? Patologia horren egoeran arabera ez, emakume batzuk zoru pelbikoa ahul daukatelako dituzte arazo batzuk, orduan indartzeko gauzakin beharko ditugu, beste batzuk ez indartxu baizik eta tonifikatugi gogorregi dituzte arazo batzuk, orduan lasaitu behar deu, zauriak dauden, batzutan esan dizutena liserik eta aparatuko ebakuntzak, egon daitezke horbainak horrek implikazioak ekartzen zoru pelbikoan, ikendun aktibitate fisikoan gatik, edo daukan lanpostuan gatik, segida nik beti esatet eta paziente askoi, ez dakit nola bizizaten 8 ordu eserleku baten eserita geldik, ez? Orduan, pertsona batik kalteingo joagian aktibitate konkretu impactu jarduera batek, baina beste bati sedentarismo egonaldi horiek eragingo orduan, kasuan kasu, pixkat. Kasuan kasu. Bai. Eta haurdunaldira bueltatuz. Haurdunaldirako prestatu inbiar da, o prestatuta gaude? Nik uste ez genukela prestatu behar.
Ezta? Animali normalen prestatuta daude, ezta? Hortako azkenean buruei ina bueltak gehiagin mate jo batzutan, igual. Nik ustet bai, berez prestatuta gaudela. Gertatzena da, eta kuriosa bi generazioetan ez, gure amonen garaiti gurea, zeatikan daukagu hainbeste zalantza gauzauen ingurun ez. Gure amonek aukiko zituen Google beldurrak. gehiagi dakau, liburu gehiagi azkau, informazio soberan igual. Bai, informazio... Ondo tortzeala, baina batzutan naspila bat. Azkenean ez konektatzea, goixe, naturakin, prozesu normalekin, eta bai kuriosoa, bi generazioetan olako behar izatea, leku batea jutea, batzutan esateietez, pazientei, horrein dituzelareun euro de modernos etortzeko da prestatzeko, baina usnartu beharko genuke gure seme alebek ez behar izateko olako formakuntza bat. Eziketan da transmisio hortan da baitare, Bai, hori elikaduran, elikaduran aritzen naizela, asko irutzen zaita, azkenian zenbat informazioak hau, nire aita beti izan du telebiztan, danetik jan behar dela, sano jan behar dela, etxian gixautakoa, eta guain nik ustetak haula, nazte borrazte batatu buruan, zer aldan jan, zer ezildan, aragi jauen txarra dela, gio azukre oso txarra dela, baki gauzak ez diala eguneo joan berdianak, egunero jaten baituzu gauzak beti diala txarrak, ez da? Ez dakit, Bai, salbuespenak daude da, netzako. Gorputza inbiartzaio kaso askotan, zemu sentitzen zean, bihotzerriak ez baizio ematen, egin beharrak ondo ditugula, azkenian, gorputza ikazuin, ez da? Eta pertsona batek auki dezake eta historio pertsonal bat, edo, beti esatetegi da, oso errotuta dola pelikuletako iruditegi hoiez, emakumeok nahiko histerika erditzegela hoietan, gizonezko, eta hori indikan, telebistan dara gehien bat, bikote heteroak dian, ez da gizonezko hor txalbuan enbarazun edo erdi mareatuta, eta medikoa dator rumehoi ateratzea, ez? Ez da joen beste kasuin jarri disiguen pelikula eta erreportaiak eta holako historiei, ose? Bai, edo erreportai berrik inberdia, eta erakutsi esan dezunez, natura askotan esate da ikusi, igual animalik. Askotan baserri iroko jendia danak, lotxapuntu batekin esatu ez, nik ikusi izan ditut animalia banetzako suerte badazte, azkenean da oinarrira jutea gero espezia bakoitzak bere historiak aukiarren, hasi que iruditegi berri bat sortu behar dugu. Ondo. Bueno, hemen txebagoaz, behitu nik, aragiak, ikusi ezu ez sinplein deun, aragi bolai pixkat aberaztu, bolatxuakin, irugila rajarri, bilduko deu, eta hoia prest daude txingarretan jartzeko. Eta hori, tximitxurrian basia, sustantzia eta pikantia emango jona baratzuria ondo pikatu ezu, hori boltxo botako deu, eta bueno, jungo gea bitartian, bastarretxe baserrira, eta ikusiko zuen bertako behiak ezautuko ditugu, eta ze fundamentu dakaen bertan. Guazen area. Apa, Joseba, eguerdion. Kaixo, Joseba, eguerdion. Bueno, Inar eta Aner Urruzunoga, ondarrutarrak, gorosik hauzun biziga, bastarretxe baserrixen, eta hurrengo minututan esku hartin dakauen proiektua azalduko hau. Momentu honetan bastarretxe baserriko zelaitxetan gabiz, ikuste zuen bezala limusin eta blonda arrasako behixa dakauz, guztira 40-45 buru mugitzen dugu, beita txalen hartin, eta gure objektibo nagusixe azken finin de bezerun esku ipintzi gure etxeko txal aragixe. Gu azken finin ume-umetatik hemen bizi zenga, hemen hasiga, eta generazio junde hau pasatzen, ez? Beti eukido objektibo bezala gure txal aragixe inguruko arakinei bideratzi, eta gaur egun hori mantentzen segitzen dugu. Baina, pentsatzen du Inarrek eta Bixok, negozio eredu horrei bueltatxo bat eman, eta modu zuzen baten, azkeneko kontsumitzaile horrei, era zuzenin, okeli eskaintzi. Gu momentun bastarretxe bastarriko kortan ga, justo behi batetako bateke gaur eukideu txala, eta horren ondorioz, Inarrek belarretxeako ipinitza, lehenengo gauza itxen duena hori izaten da, krotala ipini, ama identifikau, eta ja registrauta gehatzen da. Blonda eta limusin arrasako beixek dakauz. Arrasan origen azaleike frantzin dauela, bai blondiana eta bai limusinana. Eta horren arrazien nagusia da gehien bat, uste duelako gure ingurure ondo egokitzen dile. Gero genetiki bai bastante garrantzi motez hau, gustatzen gazku matxalak forma onak eukitzi, estruktura honeko gizati, eta ero pixo desente hartzi. Hori da gehien interesatzen gazkune, eta horraitxitako guk gaur egun bi arraza horrek. Guk azkenin beixek saiatzen mantentzen gure larritan aldanik eta denporek eta gehien,
hasi martzun eta urri azaror arte kanpun ibiltzen di, eta periodo hori aprobetxatzen dugu guk negurako gure elikadura egin ahal izateko. Gure zelaixetako bedarrak eitzen dugu, mota ezberdinetakuk, bai siloeran edo bai belarsiko eran, eta kanpun ez da zen periodo hori, gutxi gora bera dala azaro bueltatik martxo aldera arte, bor elikatzen du bai belar onduaz edo belar zikuaz. Kasuistika bastante berezi bat akau hemen, dakau lehenengo txaleko bia bat, izan zen bikixak egin bala. Hori ez da izaten hain normala, baina bueno, egiz esan bitxak etorri zin ondo, eta zubertez bitxataz egoera oso honi. Aurrekoan Sukalherrian egunen, Joseba Zugaz, eta eskaini zezun, eta oso ona onzan, oilaskoa. Hor egunen kometetan gauza bat, okela edo oilaskoa, indar gehiago zein dauken. Ez lehen esan dut egun oso ona zauen, baina konturatu naz ez daukela indarrik. Orduan, gaurko honetan eskainiko tzunik produktu oso ona, baina indarra emoten da bena. Eta izango da, Bastarratxe baserriko haragi loteak. Bastarratxe baserrian ekoiztu eta eskaintzen dugune da 2 lote, bata izango litzeke 5 kiloko lotea eta beste izango litzeke 3 kiloko lotea. 5 kiloko loteak erungo leukena da 8 pieza ezberdin. Alderri batetik jungo litzeke eskatu beharko dut horietako bat, eta honian iristetxeten, zautzean ekartzen dezuen. Besarkada handi bat, eta horrela jarraitu, eta gu gurean jarraitu behar dugu. Hemen, aragilan brotxeta prestatu ditugu. Oain jungo niri barazkin mosten, gero, txingarretan jartzeko. Eta zu jarraituko zu tximitxurri jakin. Oida, betu, tomateakin oso ondo. Emango izu zuri gailua, betu. Hola ingozuna da zuritu. Gero, erditi mosten dezu horrela, eta emango izu goiara txiki bat, eta pepitak eatea ingoizkio, eta bakarrik aragila botako dugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik hemen jarriko platertxo bat, eta hasiko nahi ze barazkin mosten txingarretan sartzeko, eta gero dana jarriko dugu martxan batea. Bale, ingotena da, betu, alberdina, dana hola, errez moztuko dugu, borobiltxotan, eta errez ibiliko gara. Garrantzitsua da, ez oso finak, ez oso txikila moztu, bestela txingarreta eroriko zaizkiko. Bale, ba. Bueno, eta alazne, jungo gea berriro, bueno,
gehiago itzen behar dauta, bueno, galdera gehiago askar zuretzako. Bota. Askotan esategue idilikoa bezala dala, ez da? Ume izatia, ama izatia, eta gero kopeteko beharrak hartzitugu egia esan, ez da? Hombre, gauza polita da, eta ni uste bizitzan indeten gauzei politenetako dala, baina bere momentu gogorrak ebazka, ez da? Bai, nik uste bizi gala gizarte baten dana ondo, esatenik ez, dena ondo, eta noski gauza intimoak diala, baina ez biztaratzian, askotan zure realitatea iruditzen zaizu, bestenan aldian okerra dala ez, orduan, importantea iruditzen zegu guia, ordunaldiko prestakuntzetatik, hasten geha lanian, edo informatzen behintzat, ondoren datorren hortane pentsatzeko. Postpartu esatean, ez da? Bai, nik uste humanua dela, deno pentsatze deula, emakume bate bakarrik, o bere bikotiakin, izango laumetxo bat, eta hirurak edo biak moñoño, bizitza aurrea. Eta ero pasatzea, ez orduan, iruditzen zait, gure ardura badala pixkat biztaraztea gero datorren nahi, gero ez bazaude zirkustantzioetan, asko zobeto. Baina, laguntza eskatzen jakitia. Momentu gogorrak, ez da? Bai, eta jakitia profesionalak jendia daudela. gehien iten diona kalte o momentu gorroiek ez ditunak espero zin izaten dira gehienak. Erditze batzuk egida fisikoki oso gogorrak izan daitezkela, eta emakumean errekuperazioa erabat baldintzatuta egon daitekela. Eta gelditzea duela sekuelak betirako. Bai, edo epe motzian zu, ez da berdina neko asebete eta neko txukuneotea, edo hilabete, bi hilabete oe buelta hortan bizi behar izatea. Gero fisikoak ez dian zaurike daude, bai erditzean nola tratatua sentituan, da askotan beste tabu bat ez, violentzia obstetrikoa, erditze gunetan, ingreso bat, banaketa bat umiakin, olako gauzak asko. Dena ondo jundaren nekea beha eta zuke bakizu lo falta humoria nola eragiten digun, eta gero nik uste idealizazio hortan emakumeek gainkarga bat badakagula, langile ona, bikote ona, ama ona, denea bueltatze hortan batian zure identitatea, ez dezu galdu inda aldatu. Orduan, errealitate horiek horreti da importantia erreal erakustian ere ustez. Frustrazioak ekiditeko gehien batez, egokitzeko beto. Eta ez da hitziten postpartotaz adibidez, ez da? Hori emateo gainatxe bakoitzen desberdina izatea, baina azkenian antzekotasun askokin eta zu esan desuna, ez da? Buelta emateko zuen gorputzaldi horrei eta berriro zuen onenea bueltatzeko urtia pasatzen dela eta askotan gehiago, ez da? 40 aldia zitzeitea, zer da? 40 aldi batentzako... Nik uste nun kuarentena zala 40 años. Bai, esatet... 40... 40 egun edo lareun izan daitezke. 40 aste o 40 urte askotan, ez da? Azkenian... Ez da danontzako berdina. Ez, horretikan, aurretikan pixkat jakitea zer dan itzabeatze gustatzen normala, baina zer dan ohikoa gertatzea, eta gai emanetzak uste dela laguntza eskaten jakitea. Ez da gauza eta zitzaiten zuk ez dakizu gertatzen nahi zaizuna ondo da ono ez da on, eta laguntza badonik egoera hortatikan ateatzeko. Ez da zerbait larria izan berri, baina nahikoa dazu hor, eta kasu batzuta joteko batzuko beto ulertzeko zindia momentu horieko, zer triskantza gertatzen dira hor esatezula. Fisikoki izan daitezke erditze vaginaletan edo zesareatako hor bainen gatikan, emakume askok harremanetan arazoak dituzte, oso isilean pasata, eta hor baineko, egia esan da nahiko kritika naiz, eta divulgatzeten bai, dena pasako da, eta jasta baten gelditzez, oso badaliburu bat, la mujer desconocida por la ciencia, olako zerbait ez naiz batzen titula, eta aipatzen da nola medikuntzan ze gutxi tratatuko, ze gaizki tratatuk izan gehan, ez? Iruditzait arlo hontan hori dela, ez zaintze hortan, batzutan urte eta erdia iristea emakume bat, edo 3 urtea iristea arazo txiki batekin, bi saiotan konpontzen diozuna, netzako arrotasuna baino gehiago pena sentitzetolako kasutan. Bai. Nola moztean nahi zau? Bale, hori lauki txikitan, bai, txortenak endu, eta beste dana txiki-txiki, nahumen bezala, gero tablan gainean jarri, eta dana txiki-txiki ingo deu. Ze garrantzitsua. Bueno, eta bertan, ze beste zerbitzu eskantzen dituzue? Berez, fisioterapeuta naiz eta osteopata naiz, orduan, gorputza osotasunean lantzeko eskumenak edo jakintzak badituz, baina suertez agenda nire neskekin betetzen dut, eta zutratatzik aukiko banune, gehien bat zorupelikoakin prebentzio bezala, neska kirolari asko dazkat, gure amen adin bueltako emakumeek baitare aldaketa hormonal hortan dituzten gauzatxoak tratatzeko eta hola,
eta gero umekin asko baitare. Azkenean da pixkatoin, aurdunaldin datoz, ez hautze gaituzte, zorionez... Asa, umek jaio berri dian Bai, umekin, ez da? bai, segun erditzea nolakoa izan dan, edo eskitzean berdintzait bularra izan edo biberoi bidezko edo eskitze bat izan, arazok daudenean, erditza komplikatua izan denean umen digestiotan eta arazok daude, azkuntzan, batzutan dentistak bideratzegu agian, badago profesionalen arteko zubilano ire bai. Vale. Bai, integrala esaten azkenean horratikan esate dugu pixkat ikuspegi integral badakaula, ez da batzutan guk zuzenean landuko duen zerbait, baizik eta logopeda batekin lanian, odontopediatra batekin, bai. Azkenean bihar izaten dira, Umiak ezta? eta neskak. Vale. Bai. Mutilak zer ikusia dakau, zein Bai, bihar dugu, bai. zertan lagundu bihar dugu hor? Ba, bikotekide mutila ituzten neskak etortzeian ez, eta bikoten etortzen dian ez, bai gaina netzako oso politia beti esateitite duen lana, ez dela momentun osasun zaintza bat bakarrik, gizartiei klik bat ez dela itea da, eta importantia guzta induakoteko taleno esan deuna pospartuan, zein ongo emakumerren ingurun. Ba, bikotekia gizonezkoa baldima da, aurretik jarri behar ditu pilak, begi batekin oteko zaintza fisiko hortan, eta emozionalian baitare, ikusten badu zerbait ez da, hola, ondo orduan, hor, klabe da bikotekidea, izan neska, izan mutil, akiak, amonak, osaba izebak, bai. Eta askotan hori gertatzea, igual gauza hauek oso leku itxian gelditzea, familia barruan, ez dira hitzeiten mai giruan, ez dira hitzeiten gauza hauek. Ez da familine. Ez da biharko, zu ustezu biharra daula, oetzan biharko, nahiko da... Ez da familine, betu zure herriko neska batekin guatzen naiz, zaruzko neska batekin, zea serrezeon arazo txiki bazekan, eta izpai kontauzionean esan zen, baina inike bai. Tesatzen, nola ez dit kontau nahi aizpak, ez? Geunden aukeratzen umian gelako gauzak, erropatako ez dakize, kotxezitua, eta nola ez dit kontatu hau gertatzeala eta behar gaizki pasadula. Ez badeu hitzeiten etxetan, ez badeu hitzeiten, esatetez, ez jungo arrandegira eta kontauko, duela hilabete erditu naiz, eta alu ez dakin nola dakat. Hitzein inberdia, ez da? Baina gure arten eta kuadriletako, ez? Zate izutez osteguneroko afaritako konbertsazioak agian, baino ez mugatzea erditu naiz dena ondo horta, ez? Hau gertatzen zait, ez daki normala dan, eta hola igia baita ere funtzionatzen, gehien bat ahoztaokoa da, eta esango nuke Tolosa bertako paziente konpuru txikia dakatela proportzioan beste eskualdetan konparauta. Eta hori saio izate da, igual herrikoak gehiago kostatzen zaio egutia bertara... Ez, igual aukera gehiago daude herrien baitare, baina bueno, ahoztaoko hortan norbait idiazabalgo bat etorri danean, da zaindua sentitu danean, da suertez bere arazoa konpontzen lagundu baldin badiau, bueltan badator, bai. Hola neko, Joseba? Bai, oso ondo, ni txiki indet, baina bueno, hola xebota, pusketa batzuk, topatuko ditugu bertan, oso ondo, vale. Eta bagoaz, nik adibidez, hemen, hauek, piperrak, tomatek, alberginia, hau, listoak hau, hemen ebai, kuia, piperra eta tipulina, hau dana prest da gaila parrilan jartzeko. Eta jarraitu berdeu tximitxurri jaiten. Vale, ingo izutena da nik, tipulina txikitu, eta zu piperra hartu. Eta nik ingoten hemen leheno tipulinen adarra utziet, eta hoxe botako jo tximitxurria, dara ez tipula gomentxo utzikoet. Ingotena tipulinen adarra nahi, kenduko esio pare bat buelta, eta barruko berde hori erabiliko du berta botatzeko. Sustantzia harrokitzeta. Eta nolatan aukeratu zenun edo intzenun proiektu aurrera eman, utzune baseon arlo hontan, edo beste erabate itezian leheno gauzak, ze pentsatze zu? Bai, pentsa nik ordu hartan ja, 3 ordunaldi bitxikitxon itun etxian, eta nik ez nekin ezarrez horu pelikoaz. Sanitaria, karrera, ikasketa sanitario batzuk burututa, karreran goatzen nahi zerbait esaten zala norbaitek lan egiten zula hortan, baina ez ezagutza izugarri bat. Eta lehenengo formakuntza inunean, eta lehenengo esaldik esan zitunean irakasliak eta bolundres bat behartzula ikusteko nola zen eskualtxan, onda izan zen frustrazio sentsazioa. Nik ez dakit, zenbat jende, eta guain digertatzeite, zenbat jende ongoa porai ondo ez da ona, eta nola ez dakiten, galduta. Gero formatzen eta informatzen, gaina profesional zoragarrik dazkagu hemen, oso maila ona dakau hemen, eta gure irakasle referenteetako bat hemen Irundarra da, Sara, eta orduan bazoaz ikusten da ikustezu jendea bazoela duela 20 urtere lan hauek ite zitula, baino nik ez nekin. Eta aldatu da gero bai iteko... Bai, asko, eta gero leheno esan duten zubilana batzutan bazoritxarrez
osasun zerbitzu publikoak, eta esan dezaket batzutan arlo pribatukok ere, ezintasun batzuk dituztenez, askotan emaginebeak bideratzen dituzte kasuak gugana. Teknologian dare guk inbertitzen dugu, gure konsulta txikitan, eta gozat pila bat aurreatu dira, eta esan dizutena, batzutan da pertsona bat, 2 urte, 3 urteko kalbario bat pasata etortzena, 2 saiotan ja soluzionau dezula, orduan esatezu. Jozatik ez du inbertitzen hontan, bat denon eskura ukitzeko, ze emakume batzuk ez jakintasunez ez dira iristen, baino beste batzuk baliabide ekonomikoik ez daukatelako ez dara gure kontsulteta etortzeko. Bueno, bentsat hortza dute guain, eta nahi dunak, areagun aldu, baina esan desuna ez da publikoa, zerian pribatua da, eta ekonomikoki ezin du koste badaka. Bueno, hemen esan dakoa, bagoaz, indeuna da hau dena prestatu txingarretan erratzeko, tximitxurriare itxure erratzen nahi da, jungo geana da bitarten beste erreportai bat ikustea, Eiderrena, ezautzen dezu Eider hortza dentista? Ezautzet Eider. Ezautzen dezu? Hemen erreportaian bat egin du, egia esan asko erakutzte digu, eta gaur erakutze dugu, gauza gehiago. Guazen bere gana. Kaixo Joseba, Aider Nabuno naiz, gertu osasun zentruko zuzendarixa eta dentista inkonformista. Inkonformista segaitxik, osasuna bat dala pentsatzen deulako. Gaur nahi dotxuet kontau, zelako garrantzitsua dan gauza gogorrak jan, agin eta baraien hazkuntza egokirako. Guazen. Zuetako askok pentsauko dozue, ahoko garapena genetikak bideratzen dabela. Nik ere hori pentsatzen eban eta ortodontista naiz, oin dela gutxira arte, hoxe pentsatzen eban. Baina gaur egun badakigu ez dala holan. Hauak initzen ditugun funtzioak izango dira garezurreko hazkuntza bideratuko dabienak. Zeintzu dira funtzio horiek? Titix hartu edo biberoia hartu, jateko gogorrak edo bigunak jan, arnasa sudurretik hartu edo ahotik hartu. Guzti hori, ahoko hazkuntza ondo emateko zerrein, garezur batekin esplikako zuetoin. Begira, jaixotzen gara nian, danok jaixotzen gara mandibula txikizamarrakin. Eta titixa hartzen dunean da, momentu bakarra bizitzan, aurrera eta atzerako mugimendu hau itxen duela. Hau derrigorra da, hazkuntzak biaditxuan lehengo estimulo horiek aproposak izateko. Eta mandibula hau hasiko da bera eta aurrera. Behin jaten hasten gara nian, ez da gola jaten. Batzutan batetik eta bestian bestetik janbiako genduke. Gainera gauza gogorrak jatiako meni jaku. Nik akorduan daukat txikixan nintzanean, aragisa jaten bagenduan, xerra jantzeikeun, edo gibela, edo mingaina, saieskixa, eta gaur egun asko jaten ditugu petxuga oso finak, saltxitxak, hamburguesak, oso jateko bigunak dira. Eta horiek ez dotxe hauari behar beste estimulo ematen eta hauak oso txikixak gelditzen dira. Ez dialako behar beste garatzen. Fruta jaten bau, fruta osorik janbia da. Hainka enbia dugu. Ez zatitxuta, ez olako potitotan, ez errez. Hauak enbia dau lana. Eta nola ez, bokadilloa jaten baldin badau meriendatzeko ogisa benetakoa. Moldeko girik ez. Eskerrik asko, Eider, zure aholkuengatik eta egia esan ze garrantzitsua da umek ondo itia koska, ez da? Dude gabe. Bai, hala da, egia esan, betu, nire semia itzun inoiz purei jan. Ez. Tititikan, zuzenian, hasi zan ja pusketa jaten, da egiten genion, bai, dena pusketetan jarri, pusketa txikitan, da erresago jatezun, da hola ikasizun, da geho oso ondo jatezun. Bai, lehene alaitezan. Bai, Que... eta geho esan zigun dentistak, ume gutxi dakaela hain ondo hortzak. Osea, tikan koska oso ondo iteu eta oso ondo izteu, eta egia esan, bai, boin, bigarren alabak pixka trampa gehiago iteu, eta horre hitzai hainbeste gustatzen koska itia. Bueno. Eta, baino, eman bertzaio, bai, ogila azalakin, gauzak dian bezala, ez da? Bai. Egia esan emate jo dana biguna pentsatzen umiak ez da gila koska iten, eta zeo zertako dakae hortzak, ez da? Eixe. Garrantzitsua. Bueno, hemen ningo deuna da, beitu, hemen txedakau ikatza hangen eukala prestatuta bero, garrantzitsua da ikatzak bere zuak gelditzia eta berotasuna gelditzia, eta berotasun hortan hasiko geha egiten gure aragila eta barazkiak. Eta hemen da tximitxurria prestatzen buru belarri alazne. Oso ondo. Bueno, jarriko dugu hemen txe. Honei, olioik ez dugu botako, zeratik koipia beha botako jo, 3 gilarrak, bale? Baitu, pare bat jarriko ditugu, bestela barazkik ez zaigu sartuko, gio ingo ditugu gehiago, hau hemen txutziko dugu, barazkitxuak jartzen jungo naiz, eta ezer gabe jarriko ditugu, olio gabe, gatzi gabe eta zerrek, gio botako jo, sustantzi pixkat, bale? Venga, jartzen jungo naiz, eta aldi berian, guain,
kotxe karreretan ibiltze zera, eta historio horiek kontatuko izkiguzu. Kontatu alazne nundik nua ibiltze zean da... Etzen un espero, ez da? Enun espero. Eta gila esan, bueno, osura bizena eukita, enun gutxu espero, apalantza izan da, apalantzatarrak beti gasolina pixkat odolian, ez da? Bai, guztetze ze badola geografikoki gure zonan, ez dakit zer da, baina bai, leku edo eskualde bada beti izan da oso kotxe zalia, eta bai, gure etxeneala izan da, eta hortxe. Eta zene ibiltzea gehiago, aita ibil izan da gehiago kotxian, aita beti zaren da, ez da? Ba, txandaka, kuriosoa, bai, 2000 buelta hortan anaizarren hasi zan, ba, inbidia osartuko zitzaion atxai, eta atxak ja neko heldu debutatu zuen, berroita 7 urtekin olako zerbait. Berroita 7 urtekin, Vale. Eta nola, albuan konfiantzazko norbejun berdan, eta kaso ingo jozu norbejun berdan, ba, ama sartu zuen albuan, gero nei oparitu ziten karrera bat, baino geizki buko genuen karrera, orduan beste bat nahi izan nun. Zer gertatu zan ba, a ber. Ba, bueno, herriko karreran debutatu nun, 2006an, eta nola ez neukan lan asko ikin barriko ikasi barrik notan gauza eta alboan jutea bakarrik zan, orduan debutatzeko erresa zan. Konfiantza gehiagi hartu zen duen orduan? Ez, ba, beriatxo bat izan genuen, eta meta iritsi berrian etxeko garajen aparkauta bukatu genuen. Bai, hor piztu zitzaiten, ez dakit, amorru edo gogua, eta beste karrera bat eskatu nion, eta urte batzutan atxakin ibili nintzen, gero nahi gaztenare saltxara puntau zen, orduan ja gehiegi ginen etxen, eta urte batzutan ere hiloban amakin, neska talde bat izan ginen. Lasterketak irabazi genitun neska talde bat izan ginen, Angela Bilarino eta biok. Eta gero lagunekin ibili naiz, gero tartien boi. Gidari bezala? Ez, autokros piratan baten hola. Bai, Ibili ginen lagun batzukta, baina... Kontatu ezin horietakoak, hauze. Bai, jaiteztian horiek. Jaiten eztian horiek. Bai, ondo dago ez ikia, Bai, ez da. Bai, baina ixe. Eta umek izan da kuanta urte batzutan da pixkat, haute honaiz. Eta duela 3 urte, itxialdin kontu honekin ta, berriro hasi zea. Bai, lagun bat aurdun zeon, eta beak ezin zuen irten, eta orduan bera nahiak norbait behartzun, eta nire urte betetzea zen, eta... Opari hori egin zuen? Bai. Uida opari jai. Bai, eta junta irabazin genuen, eta berriz arrotu. Nola prestatitu adibidez kopiloto izateko proba horiek? Osea, zirkuitu guztiai buelta emate jozu, zure liburua prestatzen dezu, o beti gidariak injunbertzea eta beak notak eman behar dizkizu, nola kudeatzen dezu hori? Ni asfaltoko lasterketatan bakarrik parte hartu dut, eskaldun asko daude hemen lurreko probatan, da gero estatu mailan, estatu espainiarrian da ibiltzeianak, baina ni asfaltoan ibili naiz rally eta rally sprint modalitatetan. Orduan, printzipioz, arautegi bat eoten da, araudi bat onden da proba bakoitzean, eta beak esateizu noiztakazun jutea bidea rekonozitzea, eta nota horiek. Beti Carlos Sainz ikusizkiozen nota horiek eta trata de arrancarlo eta gozaiek. Trata de arrancarlo, Carlos, trata de arrancarlo. Komplexo da. Orduan, egun bat aukitzen dugu, behaiek estipulatutako egun bat nota horiek hartzeko, eta pixka planifikatzeko karrera eguna. Notak, baina gidariak eman berdizkizu zu beak zurik ero ondo ulertzeko, ez da? Hor beti dago, pilotoko piloto bakoitzak beria defenditzen duen hortan, ni igual purista xamarra naiz, baina nik esaten notak ez diala neriak. Notak pilotuanak dira, eta kuadernoa berez berea izan behar duze beak esan dako apuntatzen denik. Gero egunian bertan, alako kantatzeko, ez nota kantatu esateko, denbora guzti esaten juteko ibilbidea zein dan, denbora kontrolak baita oso garrantzitsuk biaz, karrera bat galdu dezakezu araudiko zerbait ez betetzengatik, kontrol bateaz iristeagatik, goizegi iristeagatik, eta pixka logistika lan hoi esaten da ez, kopiloto batek ez duela irabazten karreraik, baina galdu dezakela, ez? Baina, irabazte hortane, pixu potentia dugu, eta normalea ala sentitzea, gaina baloratuak sentitzea. Ona. Bueno, orduan gidari ikusuzko zaitugu noiz bait, guandikan denboda badakau, edo zer... Ez dut uste, ondo juten naiz alboan, uste nahiko txukun juten naizela, eta horrei helduko jozu. Bai, nahikoa gaia. Ona. Bueno, hemen txai naiz, vuelta eta vuelta, geho beste vuelta baberbau emango jo, baino, aurrena indarra daka pixkat eta hau eserratzeko vuelta emango jota nahi. Ze musua zutximitxurre horrekin, ia dana listo dakau horre bai, ezta? Gero zuk esango zu, baina bai. Hor falta zaiguna da, ospina botako jo, botako jozu espeletako piperra, dena ez, honen erdila hola botako jozu. Vale. Eta gero, sardezka bat hartuko zu, eta dana moituko zu energikamente, pixkatola ligatzeko, pixka dena ligatzeko, hori da. Bueno, eta emakumeen talde bat bai sortu dezue, ez da? Bai, ustekabian gauza oso polit bat izan da, federazioak
kirol asko ezberdinetan bezala berdintasun batzorde bat zeukan, eta bilera batea bildu gintuzten, eta bilerako helburuak agian etzian bete, baina hortikan hasi ginean emakume talde bat elkartzen. Inoiz elkartu ez ginen bezala, elkar ezagutzeko, eta leno zoru pelikoakin esan duen bezala hitz egiten ez bada ez, ikusten ez dena ez ezaguna dela, sigea elkartzen, elkar ezautu, eta igea alako hemeroteka bat sortzen, datuak biltzen, eta ze kuriosoa 2000 urten adidez daude lasterketak bi emakume bakarrik parte hartu zutenak, eta urten auki ditugu probak 24 emakume parte hartu dena. Orduan gorakada polita, ez da? Bai, eta gaina konturatu gai, erreferentek ez diala egon, eta ni neronik guain bilaketa hortan, datu bilaketa hortan, izen batzuk agertu dira, sonature etziatenak iten ez, eta gizonezko erreferentek genitun, bai hemen eta bai mundu mailako txapelketetan, eta mundu mailan karrerak irabazi zituen emakume bat egon historikoki, Michel Mouton, da esatezu jo. Mouton, nunda razan beha. Harrapatzen azu, frantsesa zan, ez da? Hori zamen, Michel Mouton. Nik uste frantsesa zala, baina ez dakit naiz goatzen, zehatzen behatzen nungoa zan, orduan, pixkatorra igea elkartzen, eta babesa handiak hau baitare mundu hontan dauden gizonezkona, eta pixka baitarez bakarrik mugatzea pilototako piloto lana, badaude mekanikarik, ingenieritza ikasketak aurre indutenak, teknikarik daude, organizazioan, ez dala bakarrik. Eta helburua zein da helburua? Ze antolatzia da helburua edo, noaino iristia edo? Helburu da gehien bat ikusgarritasun hori ematea, onta animatu nahi den eskak ikustea baitare aurre indaitekela, gaina generoakin lotuta ez di joan afizio edo kirol bat, gutzako gehien ontzako afizioa, baina kirol bat da, orduan gehien bat ikustaraztea, animatzea, eta erronkan bat bota digu, eta proban bat antolatzeko, eta horra egia, gure bilaratxoak iten, eta afaritxo mate bai. Zenbat esan dezu bildu zeatela, zenbat lagun? Gaude emakumeak automobilismoan, denak ahotsa edo ez gea, iritzi ezberdinetako egon gaitezkelako, baina gaude pixkat talde orokor bat, 20 piko neska edo, hortikan taldera gile bat edo sortu dugu, pixkat otarroa muitzeko eta lan zikino egiteko, eta talde iriki bat dago, gaina hemen mugan jende asko Kantabria edo Errioxa juten danez baitare parte hartzea, edo Nafarrak ere lizentzi Nafarra dute, ez dute euskal lizentzia berez hemengo federazioa, oidanak elkartuta 40 piko emakumeen WhatsApp bat daukagu. Errazten du baitare komunikazio idana, eta bai. Bikain, erratxi mitxur jendezuna horrez, da? Bale, horri ingo jauna da, guain, pixkat olio gehiago eta, eta gatza puntua jarriko jobe bai. Aldu gatza, bota bertara, eta nik ingotena dere bai, batzuk igual tximitxurrian pasagabe nahi dute jan, ordu ningo jotena da geotan nahi, gatza pixka bota, eta olio virginare bai, hola xe jateko. Baina, sustantzia nahi duna, tximitxurri hartu eta dastatu dezala. Bale, eta hemen ningo duna da guain, ja, piperrak atea. Bueno, eta anaiare helikopteruan da ibiltzea horre bai, ez da? Bai, justu anai gaztenak zuen parajoietan dara ibili izan du da, eta hemendikan ibili izan du da. Ode gainota iritsi izan da, Bai, beste zerbitzu bat, eta bere lanakin uztartzen duen bigarren lanbide bat, baitare aldiaren gure afizioakin pixka lotura dakana, eta bai, saltxan. Eta bueno, hortik aparte, hobi gehiago baldazkazu, ze gustatzen zaizu, udagiruan, zea jutezea, ondartzaldea, edo mendialdea, o... Ez daka denbora. Ez dakazu denboraik. Hiru txikila azkazure bai. Lanakin, hiru txikik, autonomon bizitza bakizu zein dan, eta tarte txikitan, aldeitekotan mendira gehiago itxasoa, baina parajek hola eoteko ikusteko gustatzeit, baina aldeitei baldimakat mendira guztua joten ez. Eta txikilak, jazita aldazkazu, oso maturte azka. Bai, koiskortze nahi dia, oantxe, hilontan betetuko joe, 3ak, 7 da 13 urte. 3ak, hile bete berdinean, Irurak, laurok, nire bai, laurok, oantxe bete berrini. Ai, ama. Bai, beste fase batzutan. Beitu, eta hemen hitzeiten da barazki egin ditugu, eta brotxeketak eitxura hartu du, Hau hemen txejarriko ditugu horrela. Bale, bat hor, bestiare bai, eta hemen bat gau indarra bendik gainutzekoak iteko, osea, earki gaude. Eta hau, esan deun bezala launtzeko, ingo deuna da, beitu, ingo zuna da, honea jarri, raziotxo bat, bale? Bai, beitu, hauxe, hola, honako sardezkapare bat jarri eharra, eta listo. Eta esan deuna, honi botako jauna da, olio pixkat horrela, nahi dunak tximitxurri gabe hartzeko, horrela, gatza lorilla, gainetik, eta
gaurko historia txingarretan, indeu, eta tximitxurria laungarri. Bueno, azteko eta behin, eskerrik asko etortzeatik, Zuri. eskerrik asko bihardunei laguntzeatik, eta jarraitu hor buru belarri. Eskerrik Ados? asko. Bueno, lagunak, bihar arte, hemen txegilditzea gaur egun ikusi, eta ugaten.